Lagunok, eguerdion eta ongi etorri txorienera osteguna dugu, pintxopute eguna. Horekin mantentzen da herri batzuetan, Eta gaurkoan, ensalada fresko batekin gatorkizu, Modulako itxaski eta arroz ensalada bat. Boitu, ze ona. Eta horrekin ikasiko dut Txesarren saltza egiten. Txesarra sartuko dit. Ez dakit jotzen duen honek emea Txesarre saltza egiteko asmoan eukan. Danakin jotzen dau. Bai, nik uste baietz. Eta gaina, oraindik guraldia laguntzen duen hontan, eta bestela ere, nik uste dut guretxean arroz eta pasta entzalada urte guztian zer jaten du. Egia da, udan, hobeto sartzen dela, ero gehiago jaten dugula, baina urte guztian zehar izaten ditugolako enzaladak, eta gaur, betikoa urdaiazpiko egoziarekin, ero atunarekin da ondo dago, baina, beste puntu bat, beste buelta bat emango diogu, eta horrela prestatuko du gure arroz eta itxaski entzalada. Ure irakiten jarri eta arroza bertan egozi. Tomate galdareztatu, azala eta hasia kendu eta laukitxotan moztu. Piper berdea eta pikilloak laukitxotan moztu. Oliba beltzekin berdina egingo dugu. Itxaskiak ur pixkaretekin egozi, zuritu eta ataletan moztu. Osagai guztiak gopor batean nahasi eta ero Txesar saltza egiteko, horretako behar ditugun osagai guztiak irabiagailuan birrindu eta jarraian zerbitzatu. Arroz entzalada saltza honekin lagunduta. Ze ondo. Orduan, nik, kasuntan bitunik, arroz luzea normalen etxean ez dut erabiltzen, baina salada egiten dudanean bai erabiltzen dut. Lehenko eta bain, askarra egozten dalako, gustatzen zain nola geratzen da, nola askeago erogeratzen da, eta uste dut horretako interesgarria, bestela gure etxean egia da arroz luzea ez duela erabiltzen. Eta hemen ur pila bat daukago. Ura bota diot ez dago ez neurririk, nahi duana da egozi eta gero iragazi ingo dut eta oztu ingo dut arroz hori. Orduan hemen, ura irakiten daunean gatza bota eta arroza barrura. Azkenean arroza bada gure gizakixan oinarri bat olan gure elikaduran eta mota askotarik badauz dau, txuria, integrala, gorrixa bai badau, basatia, beltza luzea, motza egozketa azkarrekoak pila badauz, eta gainera bakoitzak dauka bere prestakuntza edo errezeta baten arabera erabakiko zu arroza, entzalada batentzako logiko haua da, olako arroz luze bat edo solti haua aukeratzea, azkenean entzalada osatzeko askoz erosu haua izango da. Risotto bat egin behar badugu, badauz arroz mota likatsu hauak edo almidoi gehiago daukienak sushi egiteko, arroza bildua geratzen dana, ez? Desberdinak badauz. Baina, ez dakit irakurri dutzu notiziatan da zigor, Harvard Unibertsitateak atada dauen oharra. Ez esaten du? Berak esan dau, ikerketa batzuk egin dituzte, eta hori ikerketa horrek erakutsi izan die, arroz txurixak daukara integralak baino, askoz zuntz gutxi hau. Zuntzak kendu iten digulako. Hori da. Azkenean oskolak entzen gako, eta hori horrek itxen dau, edo ahalbidetzen dau, azukria askoz bizkorra hueltzia odolera. Orduan, esaten dabe, zuk arroz txurixa jaten badozu, hastian 2-3 aldiz, eta espozu kirolasko itxen ostien, daukatzula diabetesa pairatzeko arrisku gehiago. Bai, hori azukriagatxik eta odolagatzik. Orduan, nik egisa esan, jate duten gutxitan arroz txurixa jateko itxura daukat. Hastian bin baina gutxi hautan jaten dugu arroza. Gutxian 2 aldiz bai. Jaten dugu gehiago, baina nik ez asko. Gure etxean 2 aldiz ero jaten dugu, gutxienz. Japonian uda honetan bai. Gurean, arroz txuria moduan, tomatearekin, paella moduan, ero ensaladan, eta baduko itxura normal, eta arrozaldea gara. Gure etxean, onartzen dut, arrozaldea garela. Tomateak aldarrazatzeko, ipurdiak kendu, gurutze batekin, ura ire egiten dauenean, sartu segundu batzuk, eta honekin, albidetuko dugu, lehenago errezago zuritzea, eta nik gaurko kasuan, lehunean Patrik hasiak ezizkion kendu bezala, olako ensaladetan hasiak ero niri, agian aukera izan da, eiteko lan bakarrik bere haragia eta hori, hobeto hasiak kentzen baizkiozu bestela, laukizan sartu, eta ez da barazorik, hauek. Kanpora, urrotza, eta ero, zuritu ingo ditu. Urrau, ez dut behar, eta kanpora da. Oso, Harvardetik, ikerketa honetatik, gomendatzen daue arroz txurixa, arroz integralagatik ordezkatzea, ez dakit itxuria daukotzun zuk erabiltzeana, errezeta guitzeko, arroz integrala bai erabiltzeko aukeria badago, ez da? Beti,
erabiltzen duen errezeta edozein errezetetan integrala erabili alda, kontutan izan da denbora gehiago behar duela eta hor pixkat gehiago behar duela normalak baino. Hor bada otruko bat, denbora horiek askartzeko, inalduguna, dilistekin, ero babarronekin egiten duguna, arroz integrala, beratzen jarri. Orduan, denbora jeitsi ditzen. 45 minutu beharrean, 25 bat minutu ero behar ditu, baina bestela, osasutxo, eta egia esan, errezeta berdinetan, denetan erabili alda. Denetan erabili leike, baina egisa esan da, niri atalten bostiolako paella bat edo, arroz integralakin, ona egongo san. Oitura konta da, nik uste dut ez, Patria, oitura. A ber, zaporean, ez pentsa zaporean asko nahitzen dela, Hor, egia testuran gehiago nabarituko zala, testuran da hori, eta aske geratzeko eta hori, baina bestela, ni, bueno, oitzen bagara, eta etxian berdina, irin integralak, eta olakoak, oitzen bagara dana irin integralak egiten, eta berdin erabili aldugu, oitura kontua da, Nik atzo adibidez kuiatxoak, egin nitxun, irin integralakin, hemen txorinen daukagun bakarra da momentu honetan, eta ondo atarra ziren. Hombre, zetan gaixo atara behar, ez da inungo, ez dakit arrazoirik gaizki atatzeko. Baina hori, ingen nitxuna da, zenuten entzako guzei, arrautzatik, irinetik arrautzatik, eta hogi birrindutik pasa, orduan, arrautzestatzeko, ez da inungo arrazoirik, Hori da. Hau zurituta, bat, biharra. Denbora hor, 15 minututik aurrera, normalean, hau luzea, denbora gutxixio behar du. Orduan, 15 minutu da emazkinean, hor errezena da, probatu, ale batzuk hartu, probatu, eta ondo badaude, kanpora. Baina, normalian fabrikatzailean olan pausua jarraitzen badituzue, ez da zer. Arrozekin ez dute denbora jartzen, Jai. Ze arrozekin? Olan paketian? Bai, batzuk etortzen di olan luziak entzaladan dako, eta... Ja, baina horreia da, marka horiek esartzen berezia direla arroz saldatzuak, krematxuak egiteko. Bai, baina badauz, nik ikusi ditut. Geroz eta gehiago, igual, holan betiko paketetan da ez, baina bai, geroz eta marka gehiagotan jartzen da bien. Geroz zuk entzalada osatzeko eta pikillo piperra jarriko ditzuzu. Bai, eta gernikako piperrak ere bai. Bixak. Eta hor... Piper kontutan gatoz. Bai, badaude batzuk, holako gauzak, nire bikotea, ez da crunchy ezai gustatzen ensaladakin. Ez. Hau da, kipula ezai gustatzen, holakoetan botatze ezai gustatzen, jaten du, baina aukeran nahiago du kipula ero piperra pikilloa jango luke, eta Gernikakoa txiki moztuta badago, ez da horren beste crunch, harrapatzean crunch egiten, baina bestela, badago jende bat, esaiola gustatzen crunch hori. Ni kontrakoan nire gustatzen jat, holan satitxuak eta aurkitzia crunchy edo kurruskariak entzaladan, ez? Testura desberdineko lan aurkitzeko. Eta, kasunetan, pikillo piperrak, die 180 gainera ura da. Beraz, honek, ez dauka isak koiperik, ez dauka karbohidratorik, kaloriarik, ez dauka esebez, baina arroz txurixak ez daukan zuntz danak, nik uste pikillo piperra dauzkala, zuntzak eta antioxidatzaileak beraz, hortan aberatsa da. Eta ez dakit jatorrizko izendapena daukan edo ez, baina jatorrizko izendapena normalian lodosakoa izatik da. Eta pikillo piperrak batzuko lan, konfundu ditzen dize, pikillo hitzak, ez dakit, konfundu ditzen dira, da igual pikantia diela pentsatzen daue, baina ez pikillo piperrak, dultzia die, gozuak die. Eta da bere formatik, pikilloaren da forma daukatena txapel baten, holan puntan bukatzen da, txapel baten forma daukatelako, eta horti datorri zen, ez da pikantea. Hori da, piko batetik. Tokatu alda da, pikantea eizatea, Bai, hori danetan, ikusi nuen Instagramen olako bidixo bat, bi influencer egigotakoak, bata Cocina del Pirata, eta bestea San Sebastian Foodies, eta bi influencer horrek igozabien boteko piperrekin, pil bat. Zukor ikusi oso? Nola pilpila? Itzen zabiena da, piperrak sartagin baten bi baratxurikin ipini, olioz estali, eta hori usten zabien 15 minututan kosinatzen. Holan zu motelian. Eta gero, itzen zabien, arrain izango zan bezala, iragazi piperrak, eta holako irestontzi txikitxo batekin, olixua ligatu, osatu edo, saltza horiska edo gorriska bat lortu arte. Eta gero, zerbitzatzen zabien piperrak eta saltza hori.
izango zen, olako beige kolore izango zen, utxoa lortzen dana. Bai. Hori txorien egin daukagu, baina egin daukagu morroa piperrekin hobeto bateatzen da. Piper morroak, gero, bera labean erratzen duzunean, bere ura botatzen du, ez? Azkenean, gero, oliba-olioarekin baratxuriakin iten duzunean hori, Bai. sartagin batean, oliba-olioa gehi piperrak botatzen duen urro hori, hor azkenean emulsioa geratzen da. Ez da pilpila bezala, ez da emulsio bat egonkorra, baizik eta hori mugitzea uste duzunean, gero denbora batera moztu banatu ingo zen, baina egin genuen pilpil trilogia, eta zan, zein zan? Tradizionala. Kokotxak, pilpilean, Bai. gero piper morroak pilpilean, eta onjoak ere, zu botatzen dira, onjoak zu botatzen zu sartaian, gero ur pixka botatzen zu, hori gero loditu iten da, eta horako pilpilean txeko bat iten da. Eta gero egin nituen, esaten hori teoria, errezeta hori da, Iñaki aurten etxeen, peskateruana, eta berak esaten zen, pilpila kokotxak gozoa daude, onjoak gozoa daude, eta piper morroa gozo daude. Hirura batera oso gozo emar da, eta hirurak gero batu genituen, eta hori aparta egon dira. Zoragarri egia da. Eta onjoak ere berdina, zuk onjoak kipularekin erregoste dituzu, eta hor momentu batean saltza lodi bat atatzen da. Pilpil deitu, bueno, ez da deitu alzaio, baina holako saltza krematxu bat lortzen dugu, eta hori da, bueno, deitzen diogu onjoen pilpila, torrein genuen trilogia. Hori pikio piperrekin, baina nik ero ikusi ditut, da zuk esan zube bai, Gernikako piperrak eramango ditxula da, nire galdera hau da. Zezu, hortuan, espertua zara, zalia. Espertua nire ikita mamak, ni bueno, kaleko baina mianaz. zube bai, odolian dara mazu da, zu, hortuan ibilitxakoa bazara. Bai. Niretako behintzat, lehen gurtia hau da. Vale, Hau da, amak bizitza zuen aukide, baina nien sortura jeitsi, sekula bizitza. Vale. Orduan, nik nauzkan Gernikako piperrak, olakoak, ez? Tamainia, igual maksimo olakoa izan bida. Baina gero, udan, egon nintzen 3 aste kanpuen, gero, buelta hoi nintzen eta horrek Gernikako baino, italiarrak emoten zabien, ze. Asin jaten pila bat, eta horrekin ze piper italiar bat izango basan bezala aldotera biliaz? Piper pisto bat iteko, erregosteko... Frigillo eta ere, bai, egia da, ez dira infinak, azala, loditu itezaiet, ez dira infinak, gabardina pixkate atatzen zaie, orduan horretarako ez, baina horrekin nina dituzu, frigitu, gero zuritu azala, eta oso goxo eratzen dira, horako Mexikoko kesaia, gero ez antzekoa, sartu gazta barruan, eta gero berrio, eta bueno, hori puntasoa, eta bestela, patata tortillaren nasketa, horako piper batean sartu. Hori txorienen egin gauen. Eta plantxan egin, hori da, horrek, horako biurrikeriak eiteko, Gernikako piper moduan jateko agian ez, baina bestela bai. Tomate hau ederra da, orduan nik uste dut bestela ez duela egingo. Hauek gero azkenean dira, arrozentzala hontan lagungarri, horra agertuko dien, hainbat, azkenean kolore pila bat izango dituen ensala bat ingo dut, hau izango da, nik uste dut, bertan utziko dela horrela. Eta gitzema pertsonan dako izango da, baina tomatia haunditxua. Erra, Betu, hemen jarri behar duana da, ur pixka bat daukat, eta ur hontan, irakiten jarriko dut, eta ingo dituguna da, muskuiluak egosten hasiko gara. Orduan, irakiten da honean, muskuila barrura. Aterako ditut, ur pixka bat gehiago gehituko diot, eta ur berdinean gambak egoziko ditugu. Eta ur hori gorde ingo dugu, eta gero gure txesar saltzari, ur pixka botako diot honekin, itxaski saborea ere izan dezan. Orduan, tomatea barrura, eta venga. Guk berrera bilinbidugu kasu honetan itxaskixak eta egosteko ura. Eta asti teknaleak, ikerkuntza zentruak, Euskal Herrikoak, egin jau hori, ze eurak itxen daue, beste gauza batzun artean, elikagaien inguruen eta ikerkuntzak. Eta orduan, dabiz, proiektu berri bat garatzen, edo produktu berri batzuk garatzen, nun itxen dabien itxaskixen ura aprobetxauz. Hau da, bezuk muskuilu batzuk egoste itxusunean, gelditzen den ura hori, horrek dauka zapore kontzentratu pila bat, itxaskixena, eta orduan, badauz, merkatuen eta produktu batzuk umami deitzen jakenak. Umami zaporea daukaten, umami zaporea daukala, zapore oso intentsua. Horreikin saiatzen dabiz, horako elikagaiak sortzen, ez? Umami zaporea izango duten. Hori da, ultraprozesatua izan biharrian, eta holan, naturalki lortuta hori. Hori da, bakitzuzuk,
Teknalia izan zala, bueno, Teknalia edo, Asti izan zala nik lan egin nauen lehengo enpresa. Ah, bai? Bai, Oh, garai hartan. duela 25 urte gutxi, Duela ez? 25 Olakon urte. bat. Nik 23 urte nauzkan. Orduan. Orduan. Eta izan zen, egin genitxun bi, holan, merkatu ikerketak. Ah, bitu. Bai, merkatu ikerketak, janarixen inguruan. Eta goratzen zen inguruan izan zen? Bai, gogoratzen az, egon nintzen Txinan eta Indian. Bai? Eta Txinan izan zen sukuen inguruan, zehan zaukien suku desberdin pila bat, eta batzu izartzen jaken olako pelotatxuak izango bazien bezala. Bai. Gero hauan nolan apurtu itxen jatzunak eta suku gehiago daukenak. Bai. Orduan, suku horrein inguruan eta egon ginen, ikerketa bat itxen, 3 hilabetekoa. Bertara joan zinen, eh? Bertara joan nintzen, bai. Talanea Eta- joan zinen esan zen. Hori da, bueno, supermerkatu, Ah, bai, detatzen da, kalien galdetzen da, izan zen oso divertigarrixa, eta gero Indian snacken inguruan, egin nauen, ikerketa berdina. Oh, Eta hori izan proiektu baterako Astin, zaukala izena Food Trend Trotters. Eta bai, politxa izan zen, egixe zen. Unibertsitateko azkenengo urtean, eta hortan ibilintzen. hori politxa izan behar dolako. Nire lehenengo lana. Ah? Pentsau. Claro, eta zuk indio hitz egiten duzu, ez? Indio, Ez dut, ez dut. inglesakinan ondo. Inglesakinan, Zer bueno. modu zan inglesarekin, indian? Nik merkataritza hori ikerketianik euskera zein nauen eta erderaz, beraz, bueno, Baina nire esan, eta inglesarekin zen moduz indian, zen nik badaukat, bitu, India daukat hor, ondo. jarrita bikoteak eta nahi daukagu hor azpimarratuta joatean nahi dugun tokietako bat, Indian, bueno, ni badakizu egon zela pare bat alditan, eta, bai? bueno, kolonia ingelesa da, Ah, karo, orduan bai, egia eta da. ingelesa mundu osoak hitz egiten dau, hori asento desberdin batekin, baina bai, arazo barik. Osa, ulertzeko moduan. Bai. Arazo barik, mundu osoak hitzen dau. Hauen, batzuk hemen daude, oraindik irekitzeko daudena, Aha. orduan itxoitea besterik, ez? Bestela. Eta ura, bueno, badakizu, hauek azkenean lurrunetan egosten dira, hemen ja irekitzen nahi dira, eta bestela lagunduko dio irekitzen, eta ero, ur pixkat gehiago behar dut, ze otarrenzkak, bueno, gambak kasu hontan ekarri dut, hauek egosteko bai behar dut ura desente, Baina, orduan. berrera bilin bizu Baina, muskiluena, ez? hemen erailiko, eta gero, gambak egosketik lortzen dudan ura ere, berrera bilingo du, eta horko pixka botako dio gure, Txesar, bueno, saltza honi, ero. Ze ona. Alata bezuk ezagoztasun honek egosteko honen azala itxasoko ura? Itxasoko ura. Bai, Bai, ez? a ber, itxaskiak egosteko berez teorian, itxasoko ura. Baina, a ber, hor daude baldintza batzu. Bai. Hau da, zuk hartu eta egosi itxasoko uretan, ez? Eta gero hori, ostu halko zen duen, ez da komeni, baina ostu halko zen duen segituan hotzetara sartu, eta orduan ondo eratuko zen. Eitean bauzu, gatz gutxiagokin eta ostutzen baduzu, soso aldera geratu alzaizu. Orduan, gozi ba, espadukazu itxasoko gura, hor, esaten dute, 50-55 gramo, gutxi gora bera gatz litroko, eta gero, espaduzu ostu behar, bera berriro. Gaur, rebelde daukate gura, hau, Bai. Ez, galdu inaiz. Gero, espaduzu ostu behar, gazi puntu bat ere badauka, baina nire gustatzen zait gazi puntu hori. Itxasoko urarekin egosi eta ero ez ostutzeak gazi puntu bat ematen dio. Orduan, bueno, zapore eta gustuen arabera, baina horre neurri batzu badaude, batzuk barraski batzu botatzen dizkiote, beste batzuk ez. Osea, ikurriña edo sorrentoko Ez pastan dakit, hoi pikillo bota behar dio. Bueno, bitu, ilarra behen bendoaz. Berde, gorria, bueno, hauek egositako ilarra dira. Bueno, bi tonalidade berde desberdin da, bi tonalidade gorri desberdin. Eta ero beltza, oliba beltzak ere bertara doazelako. Berez Keniako banderia igual. Takiz, zer gero hau beste saltza jungo da, txuria be izango dugu. Txuria beltza, gorria eta berdea Keniakoa. Bai. Bai. Bueno, itxura ona daukozu, eta entzalada honekin, arroza zabizitzen hortan, igual zuk enaiz inu nolan nahi txanein, baina gabizitzen zaporeak izaneko Euskadiko irabazi asmorik gabeko erakunde baten holan Txorien izan ziren zaporeakoak. Bai. Grezian daude hor,
zenbat urte ja, Lesbosen, ez dakit, Lesbos uartean, egunero, milaka baskari ematen, eta bilketak egiten dituzte, eta baina, arrozan ez duten bilketa duela gutxi? Hori da, arrozan indabe, Greziako Lesbos uartera bidaltzeko, Baskonian laguntzakin, arroz plater pila bat, hango errefuxiatuak eta elikatzeko. Berez, itxe dituzte, 2012tik ekimen oso politxak, txorienen izan di hemen euren historia kontatzen, beraz, eskuragarri EITB nahieran, bilatzen bozue, eta gisa da, behitxu, ondo dauela jende prestua egotia. Holako jendea behar da, tamales. Tristea dana hori, ez? Hori bereia esate ziguten, ez? Tristea dela gu existitu behar, ez? Zaporea bezalako proiektuak eta holako beste hainbat eta hainbat errefuxiatu eta laguntzen ibilitzen direnak hor existitu beharra, ez? Horren beharra egotea da tristea. Baina, bueno, behar hori dagoen bitartean beraiek horre hongo dira, hor bolondrez juten da jendia, eta, bueno, hango balditzetan, gainera, lanean ibiltzea munduko merito guztia daukate, ze azkenean, ez dakit prekario, baina niko sukaldea daukatean montatuta daukate moduan, eta, han egunero milaka baskari ematen dituzte, eta hori, azkenengo izan zen hori, arroza biltzen ibili ziren, gero ara eramateko, eta, esaten duen, hemen, oinarrizko elikagai batan hortan, eta mundu guztiari gustatzen zaiola, erreza prestatzen, eta tripa betetzen duena, hoxe induzte. Ekarpen politxa da. Hau listo, Bai. Ostu inbardu, Patre, zu segi kontu kontari nemezu. Ez, olako gauza bai, hementxe badauzela, olako jangela sozialetan eta, guk hemendik bultzatu dut dugu, pasio bat ematera, da, ziur zuen herrixetan bai, badagoela olako laguntza zuek eskaintzeko, edo emoteko, edo janarixa hurbiltzeko ziur punturen bat, badagoela. Zu izan da zauzolako jangela sozialen baten edo? Elikagaien bankuarekin eta beti, bakizu urtean batzutan egoten direla, supermerkatuetan, diru emateko aukera egoten da, baina bestela, dirua beharrean bebai supermerkatuetan batez ere sarreretan egoten dira, eta egun hortan nahi eta espreski juten naiz, erosketan askotan, bakarrik ite ditut, baina egurretan seme alabekin juten naiz, eta, hori ikusteko, zer dan, eta saltzen diet, olako ze beharra duen, daudela jende pila bat, ez daukatela, ahora zer eraman, eta, denon laguntzea behar dutela, eta, olakoetan, txikiei eta ondo etortzen da, erakustea ze ondo bizi diren, eta ze behar dauzkaten beste batzuk orduan. Azkenean da, familia osoan murgiltzeko lan ekimen politxa, eta zuek ezagutzen bozue olako ekimen solidario bat gurekin konpartitzen nahi dozuela, idatzi email bat txorienea bildua eitb.eus, eta, hori. Guk, botako du hemen, ez dakit, jendeak izkoan nahi du botatzea, guk oharra botako du hemen. Hori da. Tomatea, hilarrak, gerniakako piperrak, pikilloak, orain, oliba beltzak. Hauek ere, txiki, eta gero izango da, itxoiten hau, muskuioak eta gambak postu arte, hauek ere, gero, ataletan horra botatzeko, eta bakarrik gero faltatuko zaigu gure Txesar saltzaitea. Txesar saltza berezia. Itxeski Txesar saltza. Hemen, oliba berde saleak bazarete, berdia bota, nahi duzuen hartoa. Gaur, nik hartoa botako nioke, gure etxean hartoa botatzen du, baina esan ziaten nola da, telebistako zugaldean hiltzen dana, Vitali, etzaiola, ez dala oso arrozalea, nahi dut esan oso hartozalea, eta horretik ez du bota. Artoa talotan bakarrik. Urrengoan artoa eta masbasa botako izkiot, Arto irina bai, baina artoa holan arto gozoa, hau esaten dana potokoa. Ekirik entzen diot, ensalada eta tizen, nik uste dut artoa, ia ensalada guzti botatzen didela. Gustatzen zaigu, etxian, zer. Betiko tomate eta baratxuri ensalada, bai, hartoa koloreak ez dira, justo politena ni gehien gustatzen zaizken nasketa hori, baina oso goxua eratzen da, eta gure gustatzen zaigu. Ez da gizema denpora guazen, Patri, ez da zer esaten gure lankidea, guazen txikituko dut hau dena, gure gambak zurituko ditut, muskuioei aragi atarako diu, eta honitxe gatoz, ensalada hau bukatzera. Arroza, barazkiak,
Oin, proteina falta, ez dugu hemen. Itxaskixak. Jarritxuto lan banatu, gero dana nastu ingo dugu, Hemen. Gure gambak, eta hemen muskuiluak txikituta. Orain, pentsatzen ibili naiz, Patri, Txesar saltzen behar dugu, eta egia da gailu honetan oso politia geratzen dana, eta Bai. baina daukat, hau horra doa. Gero buelta ematean dena ez dakit nola eroriko dan, Bueno, eta ondo geratuko dan. Bueno, Ziur baiet. kontua da, behar dugu horretarako. Ziapea, koiara txiki bat. Bai. Behar ditugu gutxienez 10 bat antxoa, honek oliotakoak, Horrek emongo zie, ikutu bixia, gazixa, eta mesedez, hau egiteko ez erabili horiek garestia, ona diena. Erabili pixka batzuk, holan pixkat, normalxeagoak, eta ez da zetan oberena erabili behar saltza bat dilo. Baretxuria tal bat. eta horrek nun erosi? Merkatuan. Azkenean supermerkatutik merkatura desberdintasun haundixa da hau, eta presixuen bebaiz. Azkenean 2021 bateko urtarrietik pasadan udara arte, presixuak supermerkatutan eta bitartek olakotan, igo die, 130%. Erosketa egitea, bai. Patri, gaur egon, edo zer gauza gutxi, 60 € momentu batean. Bai, edo Gutxienez. gauza erostezu 2 gauza eta daigo itxegatzu segitxuan. Eta azkenean, horren gakua da, ekoizliai gutxi altzen jakola, eta bitartekarixai pila bat. Orduan, hori ekiditeko edo, badauz merkatuak, edo beste merkataritza eredu batzuk, ez? Horrein artean, badau merkataritza bidezkuak. Azkenean horrek esaten da bena da, ekoizliai, eman bijakela, askoz behi diru gehiago, ez? Eta eurak sustatzen dabe, olako harremanak, azkenean. Orduan, gero jendeak esan dago, merkiagoa da, ez da merkiagoa, hori ikertu da, eta hori demostrable. Zer da merkia, zer da garestia, hori ere oso relatibo dala, Baina supermerkatura eta merkatura joan, ez dala presixo asko aldatzen. Koa? Eta erosua, esaten bezu, hau erosua da, eta ez da erosua, ordutegi kontuak, zuek egin berba zuen auzoko dendekin eta merkatuekin, ze askok be, naiz eta goixian zabaldu, zuk adotzazu, eskariain, e-mailez, telefonoz, whatsappetik, edozein puntu dadik, eta gero etxeraino eramate dut. Beraz, gaina daukotzu kalitate honekoa, ekoizliai zuzenian doien dirua, eta askotan be, merkiagoa. Lagunok, hemen, maionesa parmako gazta, antxoak baratxuria, gero ura, hemen pixkate lehen otarrizkak eta berintzena. Harrapatu du, horrenekoa. Hemen, gure ziape pixka gutxiagokin, nahi eta bota diot ziapea barra, zepanekien hor gehatuko zala pixkat. Baina, momentu batean, Bitxo, ziape, hemen. Claro, ontxe danan azten da. Eta ingo duguna da, nik horrelako gauza, beti egiten badut ensala bat arrozana ero pastana berdin zait, gustatzen zait, saltza bestalde batetik jartzea. Hau da, ez nastea dana. Eta ero bakoitzak, niko ni botako nioke hori, oin botako nioke, katz pixka botako diot, oliba olio txorrota da hon bat, baina gero saltza bakoitzak botatzea dauka. Ez bota hemen, holako, hauetan zein da tipikoa, saltza la rosa. Saltza la rosa eta dana, eta dana saltza la rosakin, da niri ibiltzen zait hori, ez zait gustatzen, naiz oso salea, orduan. Zigor, jendeak ez da bitzen entzalada saltza arrosa gehitze dau, saltza arroza, ensalada pixkatekin. Arroza apurtxo batekin. Holan. Nik usten du beti, baina berdi zait, ensalada errusiarra baita eta pasta eta olako ensalada guztiak, olioarekin, ospinarekin, eta gatz pixkatekin. Eta listo, ez diote zer gehiago botatzen. Hemen, limoi pixkat ero botatzea ero, neikua. Orduan, izkinaten botako dugu, Patre, gure Txesar saltza hau, eta ero, bakotzak, nahi badu botatzea dauka. Plater bat, Patri, sakona nahi duzuna. Kolorea badauzkago bintzat hemen, Bai. Beraz, kolore dauzkagunez hemen igual txurixa jarriko zabaz. Bueno, venga, vale. A ver. Horrela, iskina batean. Horreatu aldiguzu, pixkat, Patri, zerrin behar diguzun? Nik beste entzalada bat ekarri dotzut, eta normalian jaten dugun beste entzalada bat, hau da tomatia eta egalusiana, baina, ikutu apurtxo bat desberdinek. Gordini jarriko zu. Bai.
Ni akordatzen az, nik zure holan lehengo errezetareko holan proba nagoena, zure lehengo errezeta o bigarrena o hirugarrena baina holan hasieran izan zen egaluzien zinula plantxan, eta gero tomate baten gainera, ez dakitzu akordauko zaren. Ez, holako entzala zen. Eta oin nik ingot, baina egaluziak kozina ez. Olako tartar baten jarriko. Betxo. Segitxun probako. Bueno, nik esan dago, hemen aldamenian, ero olako zerbaitein, eta hori izango genuke gure arroz eta itxaskien salada Txesar saltzarekin. Oine, behitu gorra, etorrinez, Txesar aipatuta reporta olako podcast bat entzuten Kleopatran inguruan. Bikote izan zian. Ez dakitela Kleopatra non dagoen lurperatuta. Orduan hor da biltzala oin bilatzen eta hor ikerkuntza berri batzuk eta argituko lukela gauza pila bat eta... Ona, Saltza, potentia, oso, benetan. Zua ikusten dut, busti dozu danazuk, osoz neska. Bueno, gu hau jaten geratzen gara, urrengo saiak prestatzen eta zeioan gatoz. Entzalada batetik, beste entzalada batera, eta gaina aprobetxatuz, zigorrek erabili ez dagoen tomatia. Eta gero ziape apurtxo bat bai sobrain jatzula, horrek erabiliko ditxu bai. Beraz, eingot hori, tomate eta egaluz entzalada, baina egaluzia pototik atara biharrian, eingo, freskoa. Eta gordina. Benetan, orduan, gordina da. Benetan. Tartarrak eta holan jan izan ditugu mentxorien pila bat. Zigor. Eta freskoa badao ez da baino garrizkorik. Azkenean, beti izostu alduzue, nahi izan espada, baina hor pare bat edo birugun izostuta erabiltzen baduzue, zaporaldetik... Arazorik ez da. Jaiten da, baina ez da arazorik. Eta hola nahi gau. Lehen da bizingo saltza eta horretarako oliba, ziapea, soja saltza, liman zukua eta birrindura eta Worcestershire saltza nahaziko ditugu. Gero egaluzia laukitan moztu eta indiako saltzakin marinatzen utziko 5 minutuz eta 5 minutu horreitan tomatiai azalak enduko zau, gero xafla loditan moztu eta plater baten jarriko oinarrik gisa. Arraina gainetik ipini eta zerbitzatu. Bueno, orduan tartarra izango da. Egaluze tartar bat inbardoz. Bale. Haino zan xerri holan gainetik jarri. Ez dakit. Bueno, nun izan zan, duela 2 urte egin genitxun. Jaietan, hau Bilboko jaietan ematen du Baskarirlan, guretzako, lanean ibili ginentzako, ingenun tomate ensalada, baina ingen duna da, egaluzia plantxatik pasatu, baina erdia dena gordinik geratzen zen. Hori txorin ere karri zinuen. Hori izan zen, hori nuen. Eta gero nik etxian errepika hoi nagoen, zehazku guztetan. Hori izan zen, Benetan, bai. Horregatik akordaten az. Aztu itez ezkite errezetan. Bueno, bai mentxe, ziapea. Bai. Jarriko zau, mentxe koiarakatxo bat. Eta gero txiki bat bai, hau da ziape gozoa. Estia daukana, Estia daukana. Hori da. Gero jarriko zaue bai, hementxe, soja saltxa, eta hau da Worcester saltxa edo saltxa ingelesa. Bai. Oinarrian antxoak dauzkan baita ere, lehen antxoak Cesarren txalan eraitut, horre saltzan, ordenek ere antxoa ditu. Hementxe, ez dut esan, baina, sesamo olio puntutxoa du bai, beti tartarak eta eitxe ditxugunean ondo etorten da, eta gero ingo, lima baten birrindura, eta bere zukua. Zukua, kasuetan izango da bakarrik, liman erdixa. Oso, no? Bai. Hemen arrautza gorringo bat ere bota aldiago baita, holan pixat krematxo guzteko. Hor, aukera pila bat, eta, egaluzia erabiltzea, ez dala inungo pekatua, eta, gure ensalaetan udan falta ezin dan osagaietako bada, Ben, nik ja idatzi dut, errezeta potuan kontserban iteko, itzein dute arrandegikoak, ekarri. Egaluzia konserba egitea, hor pixka dana da, hartu eta mosten eta zibarra, dana osorik erosten du jendiak, iezan, pixkat, zikina, lana bada, orduan, aukera, nik enekien, baina honek ematen dute aukera gure arrandegian, solomoak eta saltzizkizute garbia, eta orduan, gu prozedura labur bilduta azalduko du, baina, zuen etxeetan, aukeran, lehen Patrik esan du, hor,
tartekariak egoten direla horre saltzeko garaian eta, bueno, etxean iten baduzu horrelako egaluze konservak presioa egia da asko jisten dara norberak egin da. Eta, bueno, ez dira horren zaiak. Ikuste dozu ze olixo botatotasun, ze askotan bebai naiz eta... Arraina zein ibili duzun. Horea, kontserba honak erabili da jarri ez, oliba oliotan egin da, jakin bez zein oliba olio, ez? Azkenean, zuk etxean aukeratzen duzu zein. Bitxu saltzea holan, loditxo geratzen da, horiska kolorekoa, oso goxua, eta oingo, hori, egaluzia. Oso, hor laukitxo eta moztu eta hori. Bueno, oin, esan dugun ontan, supermerkatuak eraipatu ditugu lehen, ez? Nola, ze dirutza ateratzen den, beste kontua da gaina, supermerkatuetan, oin, modan jartzen nahi dira da, kutxasain hauek, non inorrez daukazu, zu bakarrik zerbitzatu behar zaren. Automatiko horrek. Bai, eta kontua da, nik uste dut hortaragoa zela. Hemendik, eta nik ez daukat horrelako bola miragarririk, etorkizuna erakusten diena, baina nik ikusten dut, hemendik ez dakit zenbat urte barru, horrela izango direla denak. Bueno, hemen ez da aipatu izan duan, nire lagun batzuk aurten izan dira izotzean neguan izan ziren, Norvegiara jun ziren eskalatzera izotzean, eta han supermerkatuetan zuk pasatu behar duzu dena. Dene ez dago inor, arazoren batero baldin badaukazu eta hori erosketarekin ero pasatzeko garaian, bai etortzen zaizu, han bertako langile bat, baina bestela ez daukazu inor zu pasatu behar dituzu osagai guztiak, eta hori, bueno, gerotak gehiago ikusten da, egia da, ez dakit zen egizu zatea, ez? Ez dakit, ja pasatu gara, hori, lehen dendetan erosten genduen, hor bitzat dendakoekin hitz egiten genduen da hori, gero oina, supermerkatuan, ja bakarrik, da, pasioetan gauzak hartu, arrandegira juten basa hor pixkat eskatu, eta gutxi gehiago, beste dena da, hartu, karruan bete, eta, bueno, bintzat, kutxasainakoakin hitz egiten zen duen. Eskontxe ematen dago, gainera, ez hori ere, ez daukaula denborarik esertako, ematen dago, edo hori nahi dozkuein, sinistia, ez? Baina eskarrago alda horti pasatuta gauzak egitea. Bueno, hori zure abiaduran kontrola. Hori da. Zure abiaduran arabera da, azkenian, ez? Lanpostuak galduko dira, bueno, gero guri izango da zen, bueno, merkeago jartzen dizu, ez, zuk egin behar duzun lan bada, eta gainera, hori, harreman hori galdu iten dala. Nik lagun bat daukat, egiten duela lan autopistetan, eta dago, bueno, han kobratzen, eta horiek ere, gero pixkanaka, gero eta gutxiago daude, oin gero eta pertsona gutxiago dukzazu hori, eta, bueno, Frantziara jutea besterik ez daukagu, Frantzian ez duzu inor aurkitzen. Eta nik gertatu izan zait, ez, arazoren bat, han ondoan bai, baina hauetan ez dago inor. Ematen diozu botoi bati, karo, gure frantzez zoragarriarekin, arazo bat baldin badukazu, ordaintzeko garaian, eta, bonjour, eta zuk. Pardon, bueno, saldu, arazo bat daukazula, ez dizula txartela pasatzen, edo ez da izegatik. Orduan, bueno, hori ere galtzen ari da, eta hori etorriko da, eta hemen izango dugu, nire lagunak esate egit, hemendik ez da izemat urtetako kontu izango da, baina hemen urte batzuk barru, inorrez da ongolakoetan, eta berdina gertatuko da, supermerkatutan da, izango gara hori, jun, hartu, sartu hor, eta ordaindu, eta inokin hitz egin gabe, erosketak inda etxera, zen moduz, ondo, norbait ikusten mazu lagun ematolako pasillo ematen, gaur ez dakin hor ikusi dudan, Patri ikusi dudan, eta berakin kontu kontari aritu nahi, baina bestela... Igual, hor egongo da momentua, azten garela, merkatura joaten, ez? Berreskuratzeko harreman hori. Ze gauza askotan hori atzera egiten ari gara, ez? Ogia etorretzen gara hori dana, ez? Ogi hau, eta marzentimoko barrak eta dana, ogi beroa, eta hasi zienean, zue gasolin degitan da olako, ogi beroa, eta hori ez da ogia. Eta oin hasi gara toki askotan ogia, benetako ogia jaten, nik pentsatu nahi dut, ez da, biharko egunean hortan ere buelta emango dugula, eta hasiko dira olako supermerkatu alternatiboa deituko diote, non norbait egongo dan zuri kobratzen erosketak, eta hitz egingo du zurekin, eta agian ekutu ingo zaio. Baina hori kontuz, zabakitu kapitalismoak dana hartzen dauela, dana beregan hartzen dauela, eta orduan be, atarako diolako supermerkatu txikitsuak, oso garestixak dienak, eta izango diela, horren kopixa, baina, bueno, jabia beste bat izango da, eta ez zure hausoko kibia. Orduan, politika alde batera gutzeta. Hementxe gure, dana da politika bizitzan, ez da. Hementxe gure arraina
marinatua, gure saltzakin, eta hasiko gara, tomatia mozten. Niri ondo etorten jata, oia, zuk zurituta aukidozula, Oso ondo. beraz hau aprobetxaukot. Hemen, badakizu pixkat olan gordin ikutu ere, ez bazaizu, ero gehi gustatzen hemen inalduzue, zebitxe bat izango esan moduan, lehengo zebitxea garai batetakoak, lima, erolako zitrikoa pixkat gehiago bota, eta denbora utzi. Orduan azkenean horre pixkat kozinatu ingo du, eta gordina ez da izango. Eta bestela, nien izango horretu, baina hemen ingen duen errazeta hori, plantxati pasatu, eta gaur egun nik uste dut Euskal Herrian nahiko barneatuta daukagula, ez? Jun eta egaluzia eta olako ero atuna ero erritiko lan azpizun bat izango esan moduan, ez? Piskat gordina jatea, ez? Eskaitze zen harritu, buruak ez bota burura, ez da Patri ezaio ezer gertatu Japonian egotearren, hau, gurean ere jan alda, eta garai batetik ona, ni goratzen ez gara batean, ematen genuenen atuna tomatearekin, iten genuen, horre gotezan tomatetan, ez da egitzen baden bora, por, lehorra atatzen genuen, eta eskerrak tomate saltza pila zeukala ondoan, ze bestela hori, irensteko ere lanak izaten genituen, bai. Eta gaur egun ordea, tomate saltza jatetxidan inda izaten dute, eskatzen dutenean, ez, bezeroak bat tomatea saltzan, eskaitu hartu, plantxan, buelta eta buelta, erdiak gordinek eta tomate saltza gainetik botata, zerbitzatu. Eta hori dago? Bikain. Eta tomate ensaladai, hau oinarrixa guria joango dela, nik ez dut desebe gisa botatzen etxian be, tomatia ona danian, zuritxuta olixuak indagatzakin, perfecto, ja. Berakatzagatzen botazu, amaikakua. Eta hola berez oinarrixa hau joango da. Nik onartzen dut, Patri. San? Naizela bakarretakoa, segia da jendeak normalen tomate honai eztio botatzen. Ospina inoiz, ni bai, zua zara? Ospina botatzen. Bai, ni beti tomatean salaik, ospina. Modena bada, niri modena kilo. Ni xerezekoa gustatzen jat, baina bebai txorrota txiki. Bai, gutxi ez du behar, azkenean tomatea badauka azido puntua, bere azido puntua, ez? Da berez, espare genioke botako ere gondo goza. Ba, nik behar dut oaindik azido puntu pixka gehiago. Eta nez, ospin zalea, bestela ez dut lan ospin asko erabetzen, baina. Eta hemen, betxu ondo geratuko ziren olako osto berde batzuk, adibidez. Orruanak, ero letxuga. Letxuga, gehiago osto berde biguntxuak. Albaka. Nik errukula jarriko notzan, hemen, letxuga putxo bat, bai. Juliana eran ona moztuta xerra finetan. Azkenean, entzalada bat eitxeko, baina, hau, bada, entzalada bat, eta da, guria, gaurkoa, tomate eta egaluze entxalada. Hau raziokoa holan taberna moderno neitakoa. A ber, gero, segun zer jan behar duzun, raziokoa da, Bai. Hau, beste sarrera bat, oin sarrera bero bat, Patre. Hau, sarrera oso modu bat. Gero, sarrera bero bat. Eta prau bakarrik arraina. Gero arraina tomatiak. Oso freskua dauz, azkenean, gogoratu lima bota dotzagula. Orduan, bauka hori ospinak emongo zotzan, azido puntu hori. Oso ona. Eta tomakideak indoia, bikain. Eta bixar? Tomate egunero jaten ari gara bendik. Bixar, ostiral, bizitariak. Azteko azkenengo eguna. Asteburuko holan errezdak planteatzen ditugun eguna. Bai, nik biharkoa alezi eskiniko dira. Bai, bere, kusiko zu, ze badauka bere zergatia. Baina hori bihar ikusi beharko duzu. Nirea sorpresa izango da. Beraz, bixa, etrosaitxeste ona, ete ben izango gara, piztu telebista, 12:00 edo talauden. Ikusi zuen, oso egizetan jarraitu, ez du bukatu, oin azta oso kartu du, eta oso lasai, eta presaik. Ale, agur. Biarte.